Egin du egunotan. Teilatuaren karelean izotz dingila eratu dira. Eta lurra zapaltzen aintzigarra ozen kraskatzen da. Haize zaharrak alderoka narabil uneka. Otabarrak ere askatuko dituela ematen du. Buelta eman diot Port Alberteko itsaslakuari oinezkoentzako bidexkatik. Zati batean tamarisak daude. Sahazarekin batera. Tamarisa dut zuhaitzik gogokoena. Adaburu kokoraz euri lanbro berde mehea diruelako. Arbola biok ala biok, ez gora, ez behera izaten dituzte adarrak. Gora nahian margu eginda, gustako askote lantzera. Esku artean igurtzi ditut hostoak, nerbiazioak azalean markatuz, eta usaindu lagin bat sartu dut bizkar zorroan nereman liburuan. Inoizko txori gehien ikusten ari naiz. Zail dute jana aurkitzea, eta horrexegatik hurbiltzen dira hainbeste bidera. Hortzak ikilduta, ez dute irakatzeko indarrik ere. Zozo arra ikusi dut lehenengo. Aurterago, birigarroa barraskilo bati mokoka, oskola saltatu nahirik barrutia jateko. Begira geratu zait, zikinik egin gabe, tita nabardun bular zuria erakutsiz. Ez du ihes egin bere erronkari heltsi behar ziolako. Nik neureari bezala. Ibaiadarrean lertxun zuriak zeuden, ez dabil arimarik. Pasa den udaberrian, txantxangorri usaintu bat karraspiora jaitsi eta Emeren autoan sartzen zen, fidakor. MK intxaurberrinak ematen zizkien. Zeure antza dauka, esan zizan telefonoz. Adi-adi egoten zait, eta baketsua da. Neure Tetoban izango da, Bilbotik bidali dizudana zeu zaintzeko. Baliteke, zeure kolorea dauka, eta ipurdira begiratzen dit uretan sartzeko bihurtzen naizenean.